Kaixo, Antonio, badakizu jendeak ez daki zeretan ibili garen. Lehenengo ziloan kontatuko diegu? Bai, noski. Inguruko proiektu bat egin dugu. Txitoen ingurukoa. Bai, 5 talde egin ditugu. Superroioak, arrautxonak, megatxitak, txitak eta supertxitak. Eta gure etxetik ekarri dugu arrautsak eta inkubagailuan sartu genituen. Oilar eta txitoen inguruan ikasi genuen. Eta baita ere bakoitzaren oilategiaren argazkiak atera genituen. Eta taldeka kartel polita egin genituen. Begira. Adi aurrezkuntza, hau da zuentzako galdera. Zenbat talde sortu genituen lan egiteko? Adi aurrezkuntza, hau da zuentzako galdera. Zenbat talde sortu genituen lan egiteko? De un neno que no sabe ni falar, o abrazo tu aboa, cuando vuelven a nadar, acaricio a tu anai, cuando algo sabe mal, o moreno da revolta, la sorte a tu Kikiriki, Mano, zer modu zaude? Kokoroko, lebeila. Bai, ondo egoten den inkubagailuaren epelean. Bai, horixe, inkubagailuko montatzeko instrukzionak superondo irakurri dugu. Bai, eskerrak eta taldeka jarrikinen inkubagailuko zatiak montatzen esponja txoa jartzen. Bai, zenbateko ezetasuna behar dugu ba? 40 eta 60 graduko eta temperatura egokia jarri dugu baita
baita ere. Bai, 37,5 graduko eta balakizu zenbateko zenbat egunetan jaioko dira txitak? 21 egunetan itxaron lebeila eta zergatik jarri dugu inkubagailua ba? Bai, oilotegia oioekin gutxienez oilo bat egun egon behar da. Bai, oilarrek hazia jarri behar dute txitoak jaio izateko. Bai, modernuak dira kanpezuko eskolak hauek. Begira, inkubagailuko argazkiak. Bigarren ziklo hau da zuentzako galdera. Zenbat graduko hezurtasuna eta tenperatura izan behar dukoek batek? Bigarren ziklo hau da zuentzako galdera. Zenbat graduko hezurtasuna eta tenperatura izan behar du inkubagailu batek? Cuando todo estalló, me cogí de una madera, vine flotando hasta aquí, de ninguna manera, nunca me mojé, la corriente me llevó, si tuviera sentido, no sería un tambor, es el ritmo del que va, la venganza del que vuelve, la atención del que dirán, amigos y contendientes, es el ritmo del que va, la venganza del que vuelve, la atención del que dirán, amigos y contendientes. Non zeude irtede daukagula. Hemen nago itxaron, kanpezuko mapa eta brujula
Ligia joan naiz, nora goaz? Kanpezuko elotegi ezberdinak bizitatuko ditugu. Zabedena, Alaiaren aitona monena, eta nire da ere joango gara. Eta galtzen bagara taldeka goaz, ezta? Bai, lasai, nik badakit bidea, eta gainera talde bakoitzak detektibe moduan adituko gara informazioa biltzen. Bai, oilo eta oilarraren arraza ezberdinak ikusiko ditugu. Badakizu oilar beltzak daudela? Bai, oso bitxiak dira. Pasa dugula, Chloe, eta ez gara galdu. Eki, zer iruritzen zaizu inkubagailuko arrautzak nola dauden ikustera bagoaz? Begira, nola zeuden arrautzak 10. egunean. Adi, irugarren. Adi, hirugarren ziklo, hau da zuentzako galdera. Dendetan erosten ditugun arrautzak inkubagailuan sartu gero zer ez? Zergatik ez dira txitoak ateratzen? Adi, hirugarren ziklo, hau da zuentzako galdera. Dendetan erosten ditugun arrautza zergatik inkubagailuan sartu gero zergatik ez dira txitoak ateratzen? De un neno que no sabe ni falar, o abrazo a tu aboa, no volven a nadar, acaricia a tu anai, cuando algo sae mal, como neno da revolta, la sorte a tu Cuando todo estalló, me cogí de una madera, vine flotando hasta aquí, de ninguna manera, nunca me mojé, la corriente me llevó, si tuviera sentido, no sería un tambor, es el ritmo del que va, la venganza del que vuelve. Kaixo, Brian eta Marjoan, zer ekarri duzue oilategia egiteko? Nik lastoa pixka bat ekarri dut. Eta nik argiak eta makia. Eta nola egin dugu txitoen txako oilategia bat. Lehenengo bakoitzak
bere oilategia diseinatu du. Bai, batzuk txirista eta kolumpioa jarri genion. Bale, eta gero, bale, taldeka jarri genen eta zer beharko genuen pentsatu genuen. Bai, begira. Eta 21 egun eta gero zeintzuk jaio zaizkigu azkenean? Begira, jarri genituen 26 eta tik 10 jaio dira 16 hil egin dira. Aupa txita! Natzorie! Aupa txita iratxorie! Adi bigarren maila hau da zuentzako galdera. Zenbat txita ditugu oilategian? Adi bigarren maila hau da zuentzako galdera. Zenbat txita ditugu oilategian? Amigos y contendientes. Izarrei begira, ez du gaua pasatzen, galtzen diren ametsak, ez baitira bueltatzen. Es el ritmo del que va, la venganza del que vuelve, la tensión del que dirán, amigos y contendientes. Es el ritmo del que va, la venganza del que vuelve, la tensión del que dirán, amigos y contendientes. Eta amaitzeko gonbidatu bereziak ditugu alaia. Atxe bost urtekoek asmakizun txatxi batzuk prestatu dizkigute.
Badakizu zer den? Eta orain, hurrengora. Uretan bizi. Bi belarri handiak, handiaren antza. Ahoa irekita egiten dut arrantza. Zer naiz? Bi belarri handiak, handiaren antza. Ahoa irekita egiten dut arrantza. Zer naiz? Badakizu zer den? Eta orain hurrengoa. Arrastrak ibiltzen naiz, geldi eta patxada, etxean amaten dut bizkarkanean. Zer naiz? Arrastrak ibiltzen naiz, geldi eta patxada, etxean amaten dut bizkarkanean. Badakizu zer den? Zuek bai azkarrak, uda honetan umorerik ez galdu, asko disfrutatu eta oso ondo pasa. Hurrengo urtera arte lagunak! Etorri denak! Instrumentos, telebista, media,